Bilboko Larriberatik zuzenean, Jaun Andreok eta etzaretenok. Ongi etorri Joko Onara. Zuekin, Olatz Salvador, Lorenekane Bilelabeitia eta Ainhoa Vitoria. Arratsaldeon, Bilbo! Arratsaldeon! Zema jende. Bueno, Joko Onan zaudete, ongi etorri. Gure 5. denboraldira hemen txargiak, hombre, foko pixkat. Hori esan dakoa, ongi etorri Joko Onara, hemen ikusi dugu gainera, beteta dagoela eta eskertzen dizuegu, kola ere izan dugu eta eskerrik asko, mila esker. 5. denboraldia da hau, Gazteren YouTubeen izaten gara, normalean bideo podcastean, EITB podcasten ere, eta, 5. denboraldi honetan erabaki dugu, guazen aretoetara, eta beste, publikoaren gana, gerturatzea, ezta? Eta horregatik, Iruñeko Laban izan ginen, orain honetan Bilbon eta holaxe biliko gara, urrengoa Bartzelonan, Gasteiz, Donostia eta abar. Eta Joko Onan, jende honez, zinkuratzen gara beti, eta mentxe ditut gure neskak, Olatz Salvador, nera alboan, Olatz, Salvador bat, Olatz. Eta Lorenekane Bilelabeitia, Lorene, Txalba, eta Ainhoa Vitoria. Hori ere bai. Zer moduz neskak? Gauzatxoak kontatuko dugu. Bai, konta. Orain, pixkat urduri unkituta gaude. Hau ez duzu ikusiko podcastean, baina aurretik minutu batzuk lehenago elektrizitatea kantaren bertsio berria ikusi ahal izan dugu. Bideoklipa hementxe ikusi ahal izan dugu eta Aiora Renteria izan da gurekin eta Aiorak berak aurkeztu dugu bideoklipa. Eskerrik asko Aiorari hortik dabil, mila esker Aiora. Eta, bideokliparekin pixkat unkituta, zuek ere, Lore, zure kasuan ikusiko dugu, baina Olatz, zuk ere parte hartu zenuen bideoklipan, sekulako bideoklipa, eta ez dakit zuretzat zer izan zen grabaketa hura. Egitan uste dut egon ginen guztiok ez dugu laztuko, egun hori, benetan, egon ginen oso unkituta, lehenengo aldiz grabatu genunean taldean, izan zen sentsazio bat, izan ez dula oso ondan saldu, baina tripak mugituta eta super unkituta, gainera nire kasuan behintzat kata hori pila bat maite dut eta izan zen oso egun berezia. Denok maite dugu. Hemen lehister izango dugu beste gonbidatu bat eta arek ere. Parte hartu zuen bertan gero galdetuko diogu. Lore, ze gertatu zen zure kasuan? Ze gertatu zen? Ni egon nintzen abotzuarik, aste osoa egon nintzen abotzuarik, normalean 2-3 egun egotena, eta igual juerga eta ostean, eta jazta egon nintzen aste osoa abotzuarik eta esan eguen, ezin dut joan. Eta esan eguen, banoa mendire, txakurregaz, mendire joan nintzen, hor ez dutengo berbarik inogaz bez, bueltatu nintzen menditik, igual arratzereko zazpietan enazako horretan. Eta Aiora mesuet, eta Katxaline mesuet, esan ez, Aiorak esan eztan, afonika bazauz be, etorri guaz egoteko, tal, eta igual danon artean kanteta, ez da askorik behentzungo, tal, kual, eta lehitu duen eguen gero zazpiretan, eta pentsan eguen, galdu dut, kristonen eguna, gero ikusiotez bideoak Olatzuk esan da, Katxalinek esan da, ongara danok superposik, eta ikusten da, bideoan igertan da, jente egon dela super gusture batera, eta orduan pena gazoin, baina, gero paran nintzen gaixorik urrengo astean, así que, hobeto ez nintzela joan, ze hor, ez dakitzen bat pertsona kontagietan, izango zen. Behintzat, zure ekarpen txiki hori behintzat, beste egunen batean izango da, baina badakigu tote bagetan agertuko dela zure izena hori ere, kontatu digu Aiora Renteriak. Hasteko, Valentzian badakizue dugula fokua jarrita azken astean, eta guk ere elkartasuna adierazten nahi diegu biktimei, eta zuek ere badakigu, parte hartu duzuela, Son Valencia izeneko ekimenean, hemen Donostian eta Bilbon ere izango dituzue 3 kontzertu, zuek Lore, Bilbon joko duzue. Martitzenean, ez dakin dauzen emitituko da, hau, astelenean? Hau astelenean emitituko da, baina zuentzat. Orduen, ikusten baduzu astelenean, esango zuet bier, Bilbon deku kontzertu. Bazpare, azarok 12, ezkertea. Azarok 12, Donostin deko Olatzek da badaban, beste horran besteko talde antikaz. Jagurtu dira, osake. Sold out. Bilbon 3 leku desberdinetan, Bilbo Rocken, Kafe Antzokian ere, Kristalen, hausten unak antzokian zen. Eta Stage. Stage. Gu Kristalen egon gara. Martitzenan eta egunean bebai dauz. Aste artea eta ostegunean. Elkartasuna hemendik eta
Eta, bueno, laguntza guztiak, ongi etorriak dira, beraz, bueno, eskerrik asko zuei ere. Eta aurkezpenak eta, bueno, hau guztia kontatuta, guazen gure gonbidatua agurtzera, eta ona gonbidatzera, ze gurean da, Olaia Inziarte, ez dut ikusten, Olaia! Esan eta esan ari gara, Olaia Inziarte etorriko dela. Kaixo, Olaia! Atxaldeon, hola. Atxalde iuntzeon. Atxalde juntzeon. Ze moduz? Bigarren naiz, gurekin? Ja, urduri. Baina pozik. Hau da espazio seguru bat. Osea, pozik, gero justu egon gara aipatzen betiereko tasunakin badutela movida harreman txarrori edo. Osea, karo, ni hemen sentituko naiz lagun artean bagina bezala. Baina gero pensatzen dut, Olaia, kasu zerraten duzun, gero hau edo noiz ikusi dezake. Bueno, lasai. Ordu saiatuko naiz. Vale. Zer larria oso larria, bai. Lorek eskatzen du, behar nahi dunean mozteko behar eskatzen du, eta esaten dut tontakeri edo astakeri bat, eta jazta. Bale, espada. Hori da. Badakigu baten bat etorri dela espreski zu ikustera, bere urtebetetzeguna izan delako, bertu, hortxe, ez dakit bere izena zindan, bota? Ai, lotxat. Katrin. Ai, zorionak. Katrin, Zorionak. Hemen txeda, jo, etxalo bero bat, Katrini. Olaia, zu ikustera etorri da, Ke guai, milesker, Katrin, zen baja. Eta, bueno, esan beharra dago baita ere, aspaldiko partez zu ere, Olaia, pixkat oskolatik ataratzen, muturtxoa ataratzen ari zara, zer kontatu dezakegu, edo, zer kontatuko duzuzuk? Azteko ematen didala kriston pereza. Epa! Eta garbia izanen, naiz. Ez dut inongo gogorik deus kaleratzeko, baina ja tokatzen da. Zeren badut disko bat egina kasik. Atera nuen 2022ko urrian. Osake 2 urte, eta gero 2 kanta solte atera izan ditut, baina, bai, hola gutxi. Eta, egin dut bertze disko bat, egarakitzen. Eta zaroaren 17an... Nola barkatu? Ari direla amaitzen. Akitzen, amaitzen. Barkatu, jode. Diskoaren izena zala, a ber. Ez, ez dut errango oraindik. Vale, lasai. Ez dut errango. Ez, tranqui. Aterako dugu lehenbiziko kantu bat azaroan 17an. Vale. Eta, horren ondotik ja, mantxo, ailegatuko da bertze guztia. Erran nahi dut, ez dutela gogorik konpartitzeko, ze baut gogoa nik aitzeko bezala. Eta, jartzeko lagunei edo jartzeko gama, eta bira, egon gara hau iten. Baina, eske badut kriston panikoa oraindik konpartitzeko eta hola, osake, nola badagon margena, egonen naizola saiatuko naiz lan zen, eta gero, jazta. Eske hori tokatzen da, bai, bizi behar da. Berandu xago hitz egingo dugu hortaz, badugu asmoa pixkat esposizioari buruz eta hitz egiteko, eta, zuen lana, ez da publikoki agertu beharraren kontu hori guztia hitz egingo dugu. Baina aurretik, hitz egin nahi dugu pixkat zuek denok sentitzen duzuelako, imaginatzen dugu zuen lana pasio, baina pasioa batzutan lan bilakatzean, igual, galdu egiten da pasio hori, edo ez dakit zuei gertatzen jatzuen. Adibide bat jarriko dut, Tulsa, ez dakit ezagutzen duzuen, artista Hondarribitarra da, Bilbon bizi izan da urte luzez, eta Madrilen bizi da, eta gaurko musiken Espainiako sari nazionala jaso dau. Eta Tulsak podcast batean kontatzen dau, bera psikiatra dela, eta ez duela inoiz musikaz bizitzea edo erabaki. Ez duela inoiz planteatu ere eginez. Berak bere lana dauke, baina musika hortxe dau eta bere pasioa da. Eta berak honela saltzen dau. Ez dut inoiz musika soilik bizi izan nahi. Enuelako musika gorrotatu nahi. Enuen nahi nire pasioa frustrazio bihurtzea, enuelako nahi autonomoengatik, arrakastagatik, zenbakiengatik kezkatu nahi. Zuek horrelakorik sentitu duzue sekula? Olatzen gazurekin hasi. Noski, baietz. Bai. Askotan, bai. Bai. Astero. Nik esango nuke musika gorrotatzeko moduen ez. Musika bera ez. Industria musikala bai. Baina musika ez. Zelan gorrotoko duzu musika, ez da? Musika justo gure motivazioa, ez? Beste guztia da eskatatzera ematen zaituna, ezakin nire kasuan faktura gestioa, kudeak eta asko zerikusirik ez daukatenak musikarekin, askotan desiatzen dago gitarra hartuta jotzeko, baina gehiengoa ez da hori askotan, orduan.
kezkak pixka izan frustrantea da. dozu zenbakiak, baina ez zenbakiak ekonomikoak baizik eta esan gurote zenbakiak laikak edo zenbat visualizazio deko zuzen, edo Spotifyen, edo ez dakiz zer, tonteria bat da, baina gaur egungo mundu honetan industria musikala eske holan dabil, igual promotore batek gure deuz, boste taldeko festival bat ingure deu, ezta? Eta aditzuko deu lehenengo gauzea da Spotifyen zenbat entzule deko zuzen. Eta ez badeko zuz, ez dakiz zenbatetik gorako entzule kopurue, ez zaitzu ekarko beran festivalera, eta hori, nik uste dut kakasar bat ala, zenbat alde dauz onak, eta gure dozuzenak ikusi ez dakin non, eta ez teko zu aukera, karo, ez teko zelez nahiko entzule, ala. Eta orduen beti dau, jente bardine, ez da? Moten deu, hau dala, igual, estatu mailan, hau dala dauena, baina, eske hau da, baina ez da ikusten horregaitik, askotan, bai. Nire kasuan ekonomikoki ere bada kezka handi bat, eta handienetakoa, zeren askotan ez da bideragarria. Ez dakit, nik orain kontzertu batzuk ditut, eta denak takilaren araberakoak izango dira, orduan ez baditut X sarrera saltzen, nik ezin diot ordaindu nire lantaldeari, eta nik berdin ordaindu behar diet, orduan nire dirutik jungo da, seguraski. Jun barko da, ez dago ez daukerarik, orduan hori ere niretzat presio handi bada, ze ez dago askotan ere esku, zenbat salduko deten, batzutan naiz eta promozio handiena egin, ez badezu saltzen, eta ezin dezu zure burua ere kulpabilizatu horregatik, baina batzutan zenbakiak ez ateratzen, eta hori estres handi bat da, baita. Eta baita autonomo kuota, gestoria, ezakizer, gastu pila bat, inbertsio handi bat, disko bat egiteko, eta gero ez badezu berreskuratzen kontzertutatik, ezitzea bizi. Eta sarrera gitxi saltzeak bebai dakar, gero promo txarra dala hori bebai. Zer jentak ikusten deu, erdi utzik egon dala aretoa, eta orduen dine, bueno, pues esto es no molan, eta honek ez dugu sekarko gure salara edo gure tal, ze menjo dere eta bakarrik saldu derez, eun sarrera, eta orduen ez dugu sekarko. Osa da, gitxi saltzea da, zutzako txarto diru galdu dozulako, eta aparte, urrengorako igual esaitzuelako ekarriko gehiago. Orduen, zenbakiak esan duzune. Bai, ezakit baina zenbakien azpian ez, badau, igual zuk ez daukotzula motivaziorik olako nunbaiten parte hartzeko ez, imaginatu bestakit, sare sozialetan egoteko, baina aldi berian egon beharro dozu. Eta orduan, ez dakit zuen artean eragina dauken baita, zuek, igual desgaste horrek dakar, igual, zuek motivazio falta ukitzea, ez? Musika sortzerako gara. Bai. Ni egon naiz musika aitu gabe denbora haunitz, jo gabe denbora haunitz, instrumento fundatan, eta ez nuen deus jakin nahi, maite zaituz ez pila bat, baina inoretaz. Ez nuen deus jakin nahi inoren musikataz, edo behintzat bizirik zegoen inoren musikataz. Egon nahi zaitzen... Egon izaitzen Txabela Vargas, Ruper Ordorika, dagoela bizirik, baino... Puntualizazioa badaz. Bai, da bertze generazione batekoa. Eta... Instagramik ez dauke Ruperrek. Claro. Pues, exacto. Eta ez, desinstalatu nuen Instagrama, desinstalatu nuen Twitterra, eta... Desinstalatu. Bai. Eta, igotzen dituen bakarrik nire zakurran fotoak, si eso. Bai, nik asko ikusiot, zakurra asko ikusiot. Nire zakurra badaki jendek nora izena dena, porque bakarrik igotzen dituen bere fotoak, ematen zian, hasta uzolotxa nik nire buruari igual selfie bat egiteko, dena gaizki, gorratu nuen absolutamente kanpo mugimendu guzi hori dena zeren, erraten nuen eski azta egia, tio, azta egia da, como hau, eta joat erostera ogia, eta hitzeak, zen miseria baduen ez dakin nork, eta ez, ze batzutan bai sortzen da nebulosa bat hor, irreala, esposiziora emanak gauden personongan, izan musika, izan bertze dozein kontu, eta egon iz super aserre horrekin, eta hortaz, gauzok aipatu duzu zuei sustentatu zaituztela musikak, niri ez, la he odiau, mucho, nik denetik eukidete, hori ere ez hainbeste. Ez, horratatu izan dut pila bat, eta
Eta gero iritsi zen momentuan, de repente atera nuen pianoa fundatik, eta sinitzen kantatzen ama txikin eta izpakin txikitita, eta horretzen naiz, nola unkitu nintzen, eta seginen bat batean, emantzen olako kontestu bat, baginen pila bat jende etxekoak, eta seginen kantatzen, eta horren, ostia, hau zen, nik honengatik iten nuen. Musikarekin adizkaitu edo, ez? Eta horra sinitzen berrez komposatzen eta hola, baina honitzen pila bat denbora, eta gero, eske ez du inork ulertu beharrik, zeren ez du inor zertan ulertu, baina galdetzen bazidaten inporta nindun jendeak esplikatzen, igual amari erraten nian, aber, ama, zuri oroitzen zara behin nola ganitzen jatera Iruñan eta geniten gamba pila bat. Eta gero egonitze, eta ez dut deus jakin nahi orai ganbataz. Porque edukin onkristo tripako mina eta hola. De hecho, ez diot nahi egin promo, bueno, hau moztu, edo patu pitido. Porque enteratu nahiz langilek badituztela baldintza txarrak, osake. Ai, vale. Eta hori, zer ramaruen? Hori eta hola esplikatzen nioan en plan, joder, pues da empatxo bat de toda esa movida, ni nagoen super ongi, zakurrak egiratzen argia. Esposak eta horregatik empatxo. Ez que niri pastan jat, ni ez nazala ni bakarra. Talde baten nau. Orduen horrek babesten zaitzu pilo bat. Ze lau gara lez, igual banandu indan zuz geusek, sareetan egotea edo elkarrizketak edo bideoak eta hori, ez garagon behar beti laurok batera. Venga, hau bidengo zuzok biok, tal, orduen ez da horren besterako, nik askotan ikusten dut olatz, entrevista hau, gero hemen, una pereza. Eta nik pentsatzen dut, eskerrak ez nazela kantautora, Zer nik bakarrik ezingo neukein zuok ikusuena. Oraindik, Lore, gero demostratuko ezu akazula hotxaia de kantautora. Bai, geurko zuontzako, Zer gehiago ez. Bai, osake, hau pasuok, Mira esker, Lore. Eskertzen da, ez da, baina bai, egia da, ez dakite zuek promozio... Bueno, ez dakit basatia da, baina promozioa nahiko heavia izango da, ez? Seguentzat. Bai, gainera, sentsazioa izaten da, gaina ustez ez du ez niez gara oso zaleak, gure burua saltzeanak eta pixkat zaila egiten zaigula hori, eta denbora guztia sentsazio hori zureari buruz hitz egitera zoazela denbora guztian, eta sareetan egunero hau egin dut, beste egin dut, eta hemen nago neanoa erosi sarrera hauek, ezakze. Eta sentitzen zera super astuna ni behintzat, eta jendeak esateit, leku guztietan zaude, pues sentitzen dut, eske hau inbardet, eta... Egin behar da, zuk uste... Bueno, zakit, igual... Gaur esan doztezu, justo. Egon garen, eske, niretzen den indeulo, atzo hemen eukidugu beste movida bat, eta... Gaur gauean ikusi ezakezu, por cierto. Gora bihotza. Bueno, gero hau, bai, zuzeneko, ez dut esango. Bueno, orduen hemen indeulo, joaterran etzera eta huelteo. Eta gehizen egon gara, esan nontzon atzo latzeri, izartuten zanean, elkarrizketa bat eukido zu goizian. Ez banaz izartu, etorri sartu nire gelara eta hiri persiana, eta orduen lotu da, oian nigaz apur baten berbetan, eta esan deu, eske, ostabari mingotez, biher kontzertu ez dakin sarrerak salgai hemen. Osta beri behar dut, egunero nago eminten, eske parezko una pesada, eta bai, eske min behar zu. Ostantzen jentea, zure lana da, ostantzen jentea estantarioko. Jendia anteratzeko, guri gertatzen jaku, joko honakin, sentsazio bat dela, egunero zerbait matrakia ematen egon behar dozula edo, ez? Baina jendea anteratu behar da, eta bale, eta sentsazioa da, saltzaile kontu hori, ez? Eta gu superastun sentitzen da jendea. Joko nan egon zingen teratzo, nintzen eteratu. Bueno, pues ya está. Bai, kontraesan horietan erortzea normala da, ez? Zuek sentitu duzu, enau eroso... Superastune gara sentitzen dugu, gero ikusten zu, ez da la holan. Kanpotik ez da la holan. Jendea bere bizitza dauka eta orduan, ez dela importantea. Exacto, nik ez dut ikusten, astun ikusten dut, batzutan inkluso absurdua, ez? Ze hostien ez ni hemen erraten egon izela gaur atxaldean xorroxin irratian eta... Nori ari naiz ez, hitz egiten baita, ez? Bai? Eri importa zaio. Ez du importa horrek, en plan, badago jendea hiltzen. Guk entzule bezala, guk nahi dugu zuk hori ematea, ez? Albiste hori ematea eta informazio hori, baina... Claro, kontrara, zer, ez da, bai, oso lorgarria da, Zetan etorri zara hona geurola, ja. Ez du entzutera, Ja, da, porque eramaten gara ongi. Hola engainatzen dugu jendea.
Industria da dana, eta bueno, ematen du ezin dela aldatu. Ez dakit, zuek badauz, bueno, formularik ez dut uste, baina, igual badauz aukera batzuk aldatzeko, beste era bat eraiteko, ez dakit, zure kasuan, atxeden totala hartu zinun, eta, ez dakit, hor badau baita beldur hori, igual jendean nitaz ahaztuko da. Ez dakit sentitu zinun zuk beldur hori, edo... Baina erabaki hori hartu zinun eta igual onena izan da. Bai. Edo? Espera, nahi dut puntualizatu gozat, porque erran dut, en plan, ze hostia, ramar dut egon izela Xorroxin irratean, eta igual eman du gutxi etxi dudadera Xorroxin irratea, baina ez da gure bailarako eta da munduko irratio berena. Hau bai Xorroxin irratea. Ez que atera zain naturalki. Pues... Izena guapoa da. Xorroxin. Bai, ez que Xorroxin. Xorrox eta fin. Bale, Xorroxin. Zeintzen galdera? Ez, bueno, iruditzen jatela, industria aldatzeko beste modu batzuk badaudela, baina ez dakit zentzu dian, ez? Aukera horiek zentzu dien formulak. Baina igual, geratzea eta egotea bi urtez, ezerrein barik, bueno, bi urte. Bi urte, ez urte bete, osango dugu. Ojalá, bi urte. Bi urte ez badakigu. Osa, ezerrein barik, bai. Esposizio aldetik hori urotezan. Baina, bueno, hor badau beldur hori, ez? Nik uste. Bai. Erabaki hau hartu dut, urte betez egon genaz hemen nire etxian, baina beldur hori sentitu alda, baita. Bai, eta igual inbidia punto bat bertzeekiko ze ikusten duzu, igual ongiera ematen dutela, eta nik ikusten nire burua unitzetan aserre etxean, inbidiaz edo ez haien lanarekiko baizik eta haien jarrerekiko inbidia eta mesfidantza. Eta erratenen, ostia, tio, persona hau ez da gelditu, ze baztu depresionik, ez dut ulertzen. Baina serioki galdetzen, eta galdetzen dio nire buruari, nola da posible? Igual badu, da posibleena. Baina ikusten nuen como, ostia, eski igual nik ez du baliontako, tio. Eta hori izan da oso astuna ere bai eramateko. Baina aldi berean, ni behintzat sentitzen dut behar nuela gelditu, baina bai edo bai, eta de hecho bortxara gelditu nintzen. Ez nuelako nik jakin lehenago gelditzen. Eta orain beldurra ematen dit, gauzak kaleratzeak eta hola, baina kanpo mugimendu horrengatik. Zeren nire zen supereroso eta banun sentsazio bat, ze ongi jendeatzen dudanitaz. Zen, increíble. Osea, edo sentsazioa behintzat. Eta horren berriz, bueltatze hori, eta zakitze, baina nire aitak errandit, errantzian testualki pasaden egunen jarri nion kantu bat berrietako eta hola, eta errantzian, polita kanta, Hola, disko honekin ez duzu eduki bar bertziaken eduki zinuen arrakasta, Eta ni, vale, pues, Eta nion, ojalá, exacto, de hecho horregatik atera bar dut, bals bat, lehenbiziko kanta bezala, como bastante triste eta hola, ez da izan, como, pegajosoa eta deus, ez dago deus pegajosorik da dena ultra tristea, eta... Baina hotelaren kontra. Nahi zu itxiz zero jarraitzaietara, Hori da helburua diskoarekin, bale. Hori atera zaidelako, hori da barrenean duten, nik horrein barrenean ez dut, eta inoiz, eske ikusten nun nire burua, como dantzatzen edo kantatzen B-klasekoa con el bomboa negras, eta ematen zen, disforiaz aparte, ematen zen como... Aparte, ni ez naiz hola intziarte, denei, hola intziarte con C, gortari. Eta hori, pues... Bueno, zure zenak dutakoa betetzen ari zara, ez? Bai. Estrategia alternatibo polizio bai, Hori formula ona da. Ja, zakit. Baina nago superpozik, diskan niretzat dago superguai. Nabaritzen da, ikusi zadela diskoak. Egia, ni nago superkonten, niretzat asko zobea, baina, da, pues hori... tripaki kontenido handigoa edo. Bai. Orduan hasi berna zentzuten azkenengo kantatik, igual azkenengoa izango da ez dakit zein den azkena, Ondi ez dakit zu, bale. Ez dakit ordenata deus. Jo, bale. Ja, ba. Zuek neskak, ez dakit, badozue estrategiaren bat, mantentzeko esaten zinuten musikak lagundu digu, ez? Bai. Piskat, baina... Nik hori ere sentitu nun, ez dut gitarra jo nahi, nik sentitu nun bukatu nun aurreko bira, eta pentsatu nun luzatu nun zan gehiegi, eta bukaeran egon amaitzeko desiatzen, eta pentsatu nun zagi jarraitu nahi dudan egiten.
Eta uste dut, gure artean hitz egiten dugunan konturatzen gehala ez dela superarraroa naiz, eta besterik gabe, igual egoerak eramaten zaitu zure mugaraino eta ja ezin dezu gehiago. Eta ja leheno maite zenituen gauzak, ja pisu iten zaizkizu, nire ustez gain esplotatzen dugulako gure burua, eta ditugulako 8.000 burua uste eta kontzertu bat hartzen dugulako gure gain hor dago guztia, eta nire kasuan klabe bat era osasuntxu batean bueltatzeko izan da justo esatea, bira. Eske, era ontan orain arte dindeten eran ezan sanoan eretzako, eta orduan egingo betera batean, eta saiatuko naiz izaten jasangarria, baina bizigarria niretzat, ekonomikoki eta dena jasangarria, baina niretzat bizigarria. Ez bada posible dena, eta orain jakingo dut, pues ya está, nik psikologiako karrera ekat, ya está, baina orain bueltatzeko zea hori izan da, izan behar da, bizigarria, ardurak banatuago, ni egon bar naizola, sentitu bar naiz eroso, eta dia ditut baldintza batzuk, barne baldintzak, kanpora begira, hori, minimo batzuk beharko dira, baina batez ere zan barrura begirako gauza bat. Eta orduan ikusiko dugu, denborakin abertze pasatzen da. Bueno, holtza gainean izan zara, ez? Aldaketa hori egon da, diskoa sortzen ari zinela, lasaiago, esposiziorik gabe, baina holtza gainean jarri zara, publikoaren aurrean, nola sentitu zara? Lehenengo... Nabaritu eta aldaketa hori, eta horrek eman dit kriston poza. De repente esan hon, wow, posible da, egotea erosota, kontzertuan zentratua eta ez pentsatzen, gero furgonetan nora eraman behar dezun, eta ezakit zer, eta aber altak eman dituzun, eta aber ezakit zen bat, eta ezakit, ez, jazta, zentratuta kontzertuan. Altak eman dituzu, ez. Jode, mikroinfarto, 3. kanta, altak eman dituzu. Ezakit, nik bai nabaritu dut behar handi bat bizigarria izateko niretzat, eta hori da nire trukoa, gero industria doan bezala, nik ez diot, ja euskeraz kantatze hutsarekin jari gera algoritmoen aurka, jasoko ditugu industriaren zigorroiek, ez, eta bueno, pues jazta, eta ez baituzu ateratzen kantak 4 hilabetero, como churros, horrek ere badauka eragin negatibo bat, zugan orduan, hori guztia horregonda, uste dut sanoena eta bide sano bakarra dela hori aztu. Zuk egin gustatzen zaizuna, aldezun hoberen, eta egon bakean, ze bestela, ez zea biziko. Eta talde modura, Lore, bakarrik zaila da, baina talde bat kudeatzea ez da izango erresa, ez? Batek, igual batek ez da unai jarraitu, horrelako kontuak egongo die. Errestasuna da, babesa dekozulako, zezauz bakarrik. Baina bestalde batetik laurokara oso desberdin. Orduen, geur zuzauz holan eta bierni naholan. Eta normalean, bakotza dau bizitzako momentu baten eta zu beste baten, eta holan, orduen, konpaginain behar dire gauzek eta saiatzen gara. Ni eskapur bet pasotan, nien hau joten eta pentsetan ia altan emon badotez. Pentsetan, emon dotez? Me la pela. Eta orduen, ez naz egoten pentsetan, soy un poco pasota. Orduen, horrek bure ustek ez dute zeukiten. Nire mobiak izaten dire, ostras, atzo entra behar nagoen ez dakiz zer. Rollo, azkenako egunerako itxite dutana, eta orduen gero estresaiten naz, bai estresaiten naz, egun horretan, eta ja ez da, eta gero lasain hau. Dinamika ez da oso dinamika ona, baina niri funtzionatzen dozt. Bueno, funtzionatzen badau, Nintzako bai. Dinamika nahiko ona da. Eta azken galdera bat, konparazioan aipatzen dozu ez, Olaia, besteek zer egiten duten, eta honek hobeto kudeatzen dago ez. Zuek sentitu duzu hori konparazioarena, industriak ere konparatzen ditu artistak, ez? Olatzin Ziarte, Olaia Salvador, artista paraleloak ditugu. Hori ja zenbat izan dira. Chicas que cantan, con una guitarra, tienen flequillo. Wow. Ya está. Eta gara denak igualak, ez? Bai, hori da. Dena gaudezaku batean. Neskak izan daia nahikoa. Bai, ez que ez dizut eran ez da neska konsideratzen nahizenik nik, eta zuen plan, chica que canta, zakitzen, venga, pues vale, guapa. Osea, eta... bazagoen kritiko bat, hori zentzara Lore. Ai, ama. Berriz baterako dugu, punto. Ez, porque egingo digu promo. Bueno, ez, o punto C punto esan da, ez dut uste. Nik uste ja bota berela, Edo behintzat, zure presiogatik, Lore? Ez, igual ez, igual jubilain da, ez dakit. Bueno, azalduko dugu. Behintzat ikusi dut,
leku bardinean kontzertu baten kritika bat beste batena. Edo oin biek dauz, edo hau ja jubilada ez dakit. Jubilatzeko adinik ez duken, Bueno, zer martzen hon, ora, ja? Zuela web horrialde bat super itxusia, txika, ja, que te pones itzazu zerbait, takitke kutre, zen super blog bat, blog. Rock and roll, como viejo de tipo, en plan, pues es una, como super, nola da, kultoki idazten tabla ezakit, eta bere pagina, en plan, tío, así, ezakitek hile luzeakin, que pereza. Eta konparatzen gintuzten denak izaro, porque denak gara izaro, porque la única tía que canta que escuchas es izaro, porque ez duzu referentzia gehiagorik, así que venga. Eta, exagerado. Denak gara persona iguala. Bai. Eta da exageratua, tio, ez duzu zure bizien konparatu Mikel Urdangarin eta Ordorika, no me jodas, ¿es? Bai. Gaur Ruperrekin. Me encanta Ruper Ordorika. Egitan. Baite dugu egia da. Bai, egitan gustantzi pila bat, Baina, bueno. Bai, osea, kanzelatu ez duten gizon kantari gutxi hauetakoa, osea, que... Ez que normalean, gizonezkoak izetan dire, beitu Ruper, beitu Mikel, beitu tal. Eta besteak dire, beitu emakume bat kantetan, ezta? Beitu emakume arbeslari bat, ez? Eta entzuten ez zaituzten arte, osea da, como... Eta de repente igual egiten duzu ongi eta... Hostia, pues ongi, Eta, joder, eta gaizki baldin bazen ere, ze? Osea, ez? Eta pasaren egunean pensatu nuen gainera. Adibidez Mikel Márquez, Mikel Urdangarin, Mikel... Gehiago, Mikel Hementik... Joder, ez ditu inork nasi inoiz? Osea, ez? Ez. Eta... pentsatu ere. Hori? Pero gainera, gizonez osatutako taldeak, ez die gizonez osatutako taldeak. Hori, hola. Neskez osatutako taldeak, neskez osatutako taldeak. Eta diferentzia. Futbola moduen futbol y futbol femenino. Hori da. Holan, musikaraz bardin. Bai. Aldatzen ari da, auskalo. Ez dut uste. Hori pentsatzen genuen eta bapatea. Ez que egin duzu flequillo. Baina, eman honik emanaldi bat eta etiketatu zuten olaia iziarte hau gertatu zan, duela gutxi. Bai, baino gehiagotan pasatu da hori, Por cierto, Cris Amendao ez dut ikusten. Vaya, es que igual la confundís conmigo porque se ha dejado el pelo larguísimo. Es que hoy ni koña hori dekogu, es que zuek lekilen dozu barriñek gara, eta bera ja luzei itxiten da belta, ja bajistea izango da. Claro. Gaina zuk abesten dezunez baita? Es que pensaba que eras yo. Barkatu, listo. Bukatzeko gauza bat, The Last Dinner Party ez dakit ezagutzen duzuen, Britainiarrak die, emakumez osatutako talde bat. Vale. Bueno, eta Erresuma Batuan BBC Radio 1ek saria eman zie, sari oso garrantzitsua talde berri honenari saria, ez? Orduan, talde honek sekulako arrakasta izan dau urte honetan, kontzertuak eman dituzte alde guztietan, eta taldeak erabaki zauen Europako turra egiterakoan, bira erdian erabaki zauen iragarritako hurrengo kontzertu guztiak etengo zituztela osasun mentalagatik eta fisikoagatik. Arrazoia oso garrantzitsuzkoa da eta enbeharreko zerbait da, baina ez da ohikoa, ez? Hartzea eta esatea, beitu, nahikoa da. Hau gehiegi da guretzat eta ez ditugu kontzertu guztiak egingo. Zuek planteatu izan duzuen noizbait, zuen kasuan, iruditzen jat musikarien kasuan, badauela bi fase bezala, ez? Fase bakartiago bat sortzaile bezala aritzez arienean, eta batean kontzertu bira dator, eta esposizioa erabatekoa da, kontrastea handia da, ez? Publikoa alde guztietan, aurrean, atzean inguratuta zauze jendez, ez? Ez dakit hori, kontraste hori nola daramazuen, eta erabaki izan duzuen noizbait, igual kontzertu bira txikiago batein, edo... Baina, bueno, hor ekonomia sartzen da, ez? Claro, lortu behar dozu dana konpensatzen. Eta saietzen gara, guk darogu pilo bat urte, eta kouen, batzutan, normalean, diskoatara, gira, disko honen gira. Amaitzen da, sartzen zara, konposatzen, urrengo diskoa. Ataretan dozu eta gira. Eta orduen, bain dugu, urte batzuk izen dire, rolloa tope,
eta igual urrengo urtea lasai haue, eta holan. Gero bebai konposatzen zauzenean, normalean edo ez tozu emoten kontzerturik edo kontzertu gitzi emoten zuz. Orduen tranquila ibiltzen zara. Niri pertsonalki pasetan jat, gauzenean jira kontzertu asko, eukiten dutela gogoa, eukiteko asteburu libre, aste batzuk libre holan, eta etzan egoteko tranquil, eta konposatzeko edo estudioan egoteko grabetan eta gogori sartzen jat, edo kanta barri ekiteko, edo lo que sea. Eta alderantziz, gero nagoenean, denbora asko kontzertu barik edo lan, dekot ja jirain joateko gogoa. Osea, si tienes el pelo liso, quieres rizado, quieres liso. Niri hori pastan jat. Osea, gurotana, baina, denbora asko danean, luzentzen danean denbora asko, gure zu kontrakoa. Hori pastan jat. Baina, igual kontzertu bira murriztea, edo... Bai, hori askotan egin dugu. Bai, indozu. Bai, posible da, eta ez da... Bai, ez dakit esan aldan, baina datorren urtean murrizteko dugu nahiko. Bai, lasai hau egoteko. Bale, Ni berdin. Bai, nik ere bai. Nik lehenengo urtean edo inituen sobera, eta gainera, pixke bat, badire gauze batzuk ez dizun nahi zeineri ez diozun ezetzerran nahi, eta orduan hartzen duzu holako kontzertu sorta bat, igual ez daiena zure proposamen artistikoakin ere, zeren igual zaude goizeko ordu batetan jotzen, jota batzu gitarrakin, pues igual, not the place, osea, da pixke bat, gogorra eramaten baita ere, eta unik gaunitzetan, egontzen bat, erranela, ostia, zenbat denbora garitzen da kontzertura arte, soinu frogak, igual bergaran, soinu frogetatik, txosnetan uste dut zela, kontzertura arte, eta errantziaten ordu erdi bat edo terren mierda. Bertzenaz, seguraski piratu izan nintzen. Osea, egon nintzen, esto, tipo, zu, osasun mentala, da marroi bat, baina eski momentu hortan nintzen egiten al limite, osea, nintzen olako kontzertu sorta batean zeinetan. Batean, ez dakit nontzen, Araban, kasi erori nintzen estenatoketik eta hartu izanen nuen kriston hostia erori izan banitz, eta pensatu nuen, osea, estropozo egin nuenean, pensatu nuen, ojala erori izan banitz, porque egongo nintzen ospitalean eta ez nuen jo beharko, osea, en plan, olako gauzak. Orduen, momentu hortan egonta, evidentea zintzarela egon, jotzen jenden aintzinean. Orduen, erabaki dutena da, eginen dutela, osea, kontzertu sorta bat askoz murritzagoa, albaldima da kondizio hobeekin, eta toki konkretu batzutan, osea, aretoetan zera sentitzen dut oraingo proposamena dela zerbait egiten intimoa eta unitzez ere hola, osea, ez dela gaueko 12etan txosna batzutan jotzeko zerbait, eta biltzen dugun soberako diru horrekin, baldima da jor soberako dirua, ez dut uste, gaztetxeetan egin bertze formatu bat, pues, murritzagoa, seguraski, ze jendea pagatu behar da eta hola, baina baita ere itxian, neguan, eta aprobetxatu hor, pues, inbertitzeko diru hori ere bai, osea, erabaki hori nik super hartua dut, eta gero, aparte ni ez naiz bakarrik kontzertuetatik bizi, osea, hor egiten ditugu kasi musikariak ikastetxetan, Iruñerriko institutotan ere bai tailer batzuk, gero orain nahi dut kontratatzea Barrakan kolaboradora bezala. Barraka saioari, mesutxo bat, kolaboratzaile izan nahi du. Eske, atzo egon nintzen eta pasatu nuen superongi, bakarrik nahi dutin, pues hori. Bueno, Barraka, batek ez du jakingo, hau emitituko da astelenean, eta Barraka ondion ez da existituko. Claro. Baina, abendutik aurrera esango nuke saio berria izango dugula primeranen, Barraka izenekoa, late night moduko bat, eta olaien zearte izango duzu egon bidatu, eta kolaboratzaile. Ojalá, egitan, Pasatu nuen superongi, porque gainera ematen dit bastante auzolotxa... Bai. Ez dute, bueno, ez dute ramar. Honek ez da? Ez, auzolotxa humorezko programek, ematen dite auzolotxa haundia orokorrean, osea, badire batzuk ez, baina, orokorrean, netzat, marra da oso fina, eta egoten naiz, Eta ez nuen pasatu auzolotxa, eta hori izan zen, posten izpila bat, porque horriten du lana, jendea, pues importa zaitena. Eta joder, ze ongi, porque...
Así que Bai, egia esan. kontratatu nazazue barraka. Venga, hala. Beitu, ez dakit hau zolontxa sentituko duzun, espero ez ez. Behingo dugu jolas txiki bat, bale? Bai, ze, bueno, zuei gertatuko jatzen seguru, eszenatokian egon eta esan, jo, ez dauket gogoik gorputza jartzeko momentu honetan. Eta beste gorputz bat jarriko neuke, hemen holtza gainean, beste pertsonaia bat, beste nahi dozuena. Zuek aukeratu, ze pertsonaia, ze persona edo material edo nahi dozuena izango zineketen, hori ikusezin bilakatu nahi dozuenean. Bale? Hola, venga, zurekin hasiko gara? Bai, ez dakit planteamendua guztiz ondo ulertzen dudan, nik ulertu nun zela nik egon nahi ez dudanean, beste pertsona bat egongo da nere ordez, nik egiten dudan egiten, Baina, bueno, zuzara, azken finean. Beste gorputz horretan edo... Aukeratu biozu ze pertsona izango da. Ni beste gorputz batera, uste nun beste norbait nerera. Beste norbait zurera, hori Bale. da. Ola Salvador beste pertsonaia bada. Holtza gainean. Bai, kanpotik iguala. Adibidez. Ez ba. Hau da, como zen ego zuriatu maki. Adibidez, ez que igual nik ez dut ondo lertu bez, Adibidez, momentu horretan txakur betu uroti zen. Adibidez. Hori da. Ja, baina zer dago, txakur txakur bat suabe kontzertu bat. amaten. Ez, baina adibide bezala da holtza gainean. Egin zuek. En plan, momentu horretan zauzenean, ez dokurean benegon, tierra tragame. Tierra tragame momentu horretan, ez dokure gomen egon, eta... Pertsonaia bat izan nahi dut, holan inok ez dau jakin hori nahuela, baina... Bueno, txakur betu igual ez, txakur betu igual. txakur suabito bat bazaren, jente gongo da, Zuek nahi dozuena, txakur bat izan leike. Vale. Baina nahi dozuena. Basurde bat, ez du... Basurde bat. Inori ez zaizkio gustatzen, Ondo, ze jente eskapa egingo dugu jendeak, eta orduen zu tranquilamente. horregatik. Basurde bat. Vale. Zena buena espero. Ja, nik ere ez. Hola, zulertu duzu. Bueno, eske, jarraituko dut pixka dute. Marrazki bizu linea duletako hortan. pertsonaia bat, ez dakit, nahi duzuna. Zakit, esan duzu basurde eta pentsatuet katua, porque katuak bizi dira guain asko zobeto. Ja, baina jendeari gustatzen zaizkio. Pues ondo. Bueno, daneti dau, Ondo. Niri, ez nahi zait importa, ni mimosago nahi zu baino, niri ondo. Horaingo eta jazta. Ja. De repente, Julian jantzinaz. Boa, sona, lore. Beitu. Bueno, ja. Ez da publiko bardine, ez da? Niño nik. Ja, ezagit. Bueno, hau igual ebai, berda, Ez. Eze bai. Begira, bueno, nik pentsa bat beitu, izango nintzakela gustora drag queen bat. Ostras, guai. Ze drag queena, ez dakit, iruditzak ez dakit, badaukela ez, empoderatzeko modu bat, baina barruan zu zauz eta zure alter ego politia erakustazu. Bai, eta babestute gongo zara, hola. Bai, hori da. Babesa ematen Bai, guzti. bai. Bueno, hori... Joder, gure erantzuna biren mierda. Bai. Barduen nik gure izan anari edo lako, no? Ruper Ordorika. Gidoian irakite. Ruper Ordorika. Gidoia bazauketzuen, Ja. Bueno, beste... Nik gaizki ulertu edo Bai, dira, Bueno, barkatu. ez du importa. Oin beste jolas bat ingo dugu. Gauza bera, baina Joko Onan lantaldeak proposatu ditu 4 pertsonaia. Hori gure bale? nik. Nik ez dakit ze aukeratu duten, nire kasuan, eta zuen abez. Orduan, hementxe dauzken. Ai, ama, ze beldurra. Bueno, claro, ez dakit zindan zein. Hori azalden beharko duzu, Edo guk asmatu. Bale. Berezi horzaz ikusten zaitut, gure gidoilaria, eta berak okei amango dau. Bale. Lehena, hau. Eta hau da Lilo Stitch edo zerin da hau. Bai. Zin da Lilo eta zin da Stitch, nik ez dakit. Stitch da hori. Bale. Bitxoa. Stitch da hori gauzea. Bale. Ez da zer da, txakur bete ez data. Orduan, zer da, gutako bat, zer da Stitch edo Lilo? Nik uru gano que Stitch izen. Hola ditzen zuen berbazta? Baina, nor da? Segido deña. Bale, Segidak, bale. Bale. Bueno, hau, oso polita da.
Hori nik gure izan, eske oin danak gure kotez, claro. Nik uste hau zuzarela, Lore. Bai, gustate Nik uste jate. baiet. Vale, berezik dio beste bat. Ai ama, bueno, danak die. Ai ama. Mulan. Ba, eske danak dire superguai. Superguai, Edo zein Eskerrik ondo. asko, neska. Bai, Mulan da increiblea. Mulan oso ondo. Hori be gure izan, danak gure izan. Bai, hau badakin hor da. Olivia. Olivia. Popeyena, ez da? Bai. Popeye seria. Idea ipes, ez dakit zindan zein. Nik hori ez du gure. Ez que ez da ikono feminista Beste. bat. Hau ez, ni Olivia. izango na, seguro. Beitu, Hombre, gorrizoak! bihotzagatik. A ver, eske gorrizoa zan eraz. Bai, egia da, gaur bastante Olivia nazen. Baina hartu dute lana horiek errebelatzen eta hola, osea. Bai, maja. Baina, Oliviak espinakak janda beba egiten Olivia ez dakit zeuen. nolakoa zan, egia Ez esan. dakan pasaten, ese bez ez da. Nire ustez dela como Pick Me Girl. Bai, penaz nioria. Ena zakorretan, oza, ez dakit. Bueno, a ver, nor da Lilo edo ez ditz? Olaia. Olaia zuzara. Ez. Hola. Pentsatu gitarrakin eta, baina, karo, edozen izan ziteke. Claro, porque somos la misma. Olaia Salvador, bai. Ai, Lilo zara, tori. Ez dut inoiz ikusi pelikula hori. Nik ere ez. Ez nik ere. Ja. Chihiro nor da? Chihiro... Olaia da, ez da. Olaia, Zuleta... Eta Mulan ni. Eta Mulan... Ba, nik dragoi Lore. dute kontuz negaz. Bai? Bueno, dragoi txikitzu, Ze polita, txalo beroak gure lantaldeari. Nire eskatasko gustau, Olivia. Zer esango dut, epa. Bueno, ostras, ja, amaitzen, Amaitzen. Bueno, amaitzen. Odion, gai... Bueno, pixkatze, potolo. Hau, Olaia lotua da horregaz? Ez dakik gaur dein behar da. Ez dut bai. Bai, oparia da. Gero sinatuko dugu edo Joko Ona edo zesakariko dugu, bale? Bueno, bukatzen juteko Joko Ona badakizue, bueno, normalian atemporalak izaten diren edukiak eta izaten ditugula gure ataletan, baina, aurtengo denboraldi honetan behintzat erabaki dugu agendari begira jartzea. Eta ze agenda, bueno, badanetik gertatu da azken astetan. Berezi gure gidoilaria eta biok zoratu egin gara aukeratzen gaiak. Eta, bueno, azkenean Errejonen kasuaz hitz egin nahiko genuke. Eta pixkatola serio jarrita, ama, zu gainera, holaxe jarrita. Txikiro. Aurpegi hori gelditu zaizu. Bautotza eta tapatzen du. Errejonen kasuak, bueno, ireki ditu meloi asko. Eta, bueno, pixkat, honi buruz hitz egin nahiko genuke. Batetik, bueno, ez dakit baten batek ez dakien zer gertatu den Errejonekin, badazpada ere, aipatuko dut, hainbat emakumeek Inigo Errejon Zumarralderreko bozeramalea salatu dutela, bueno, indarkeria matxistagatik, eta, bueno, honek dimisio eman dau, azaroaren 12an deklaratzera joango da. Alegia, bihar, kasu honetan. Eta, bueno, berak prentsa ohar bat idatzi zaben, komunikatu bakarra, barkamenik ez zuen eskatu. Eta, bueno, bertan nolabaiteko obra eta artista bereizteko zailtasunak ikusi zituela kontatzen du, pertsona eta politikarien arteko kontraesana azken mugaraino eraman duela, bizitza neoliberal eta patriarkatuaren biktima dela. Horta, bueno, patriarkatu ez dakit ente bat balitz bezala, eta bera biktima zatz, hartuta, ez? Ordan, nik ez dakit zuek nola harrapatu zintuzten gaiak, eta edo kasu hau, zelan, ez dakit, nola sentitu zinuten, nola bizi izan duzuen kasu hau, Errejonen kasua? Sentitzen eta hau esatea, baina hainbeste, bueno, aktualidad dagoen bezala, eta panorama dagoen bezala, uste ez naizela inorretaz, iaia inorretaz harritzen ja, olako eskandalo bat ateatzen denean, eta sentitzen dut, baina hola bizitzen dut. Osa, irakurtzen eta esateet, beste bat. Bai. Ez que, emoten dugu, orain bezala, pues, lehendakariz muertos, Hori da, aipatuko duzu igual. aipatuko ditugu, baina... Ez que, emoten dugu, harritu inbargaitula bera eskerreko darako, ez da? Eta horregaitik jentari harritu itzintze horrek, baina, nik uste, manzanas podridas hay en todos lados, ¿no?
Eta pastan dena da, fuerte hau emoten deuela, bera politikari eskerti izen da, eta bla bla bla, pues, pentsetan deuela jenteak ba izango dela un tío guai, superfeminista eta superjatorra. Eta, ba, ez, osea, hijos putas hay en todos lados, eta bera bale lengoa. Orduan ez da arrotza zuentzat, eskerreko gizon batek. Hain normalizatuta dakagu, ja. Bai, Da putada bat, baina arrotza ez. nik usunen jendea super eskandalizatu eta hola, ez? Podemosekoa izateagatik eta igual ez zutela espero edo, baina eske sistematikoa den zerbaitetik, eske ez da libratzen ez da bat, eta gainera dutzen zait astokeri bat bere gaia eramateko manera edo, bere burua biktimatzat eta aitortzea eta hola iruditzen zait, como, txabal. Justifikatzen, egin deuena, ez da? Iruditzen zait, hori da maltratadore batek egiten dena bere biktimari maltratatu eta gero biktimatzat jo bere burua eta barkamen askatzen duzunean ulertu nazazu zen oso gaizki pasatzen ari naiz. Eta hori da betiko dinamika. Narcisista. Eta, bai, total. Osake... Eta nola tratatu dan biktimen kasuan, sare sozialetan batez ere Twitterren ez, fokua iaia biktimen gan jarri da ez, eta nola salatu dan, anonimoki eta publikoki norbaitek salaketa jarterakoan ze adierazpen egin dauen eta adierazpen hoiek zalantzan jarri. Bai, eta seguretan nordan... Beti da horrela, sistematikoa da, beti jarriko da zalantzan. Osea, eske, beti gauza bera gertatzen da. Eta, zergatik ez duzu salaketa bat jartzen judiziala? Zergatik? Jo, egitan galdetzen duzu. Eta zergatik ez lehen hau, eta zergatik oin, baina eske hori beti pastan da. Osea, holan kaso mediatiko bat dagoen bakotxean, beti foko paretan da, biktimean. Eta pasasan Frantzin, ondino hor dau, biktimari beti dana. Eta zergatik egin dozu holan eta esalan, eta zergatik egon zinen hor, eta horrek eusek beti. Baina, nik uste dut hori ez dara edatuko, edatzen saiatzen gabiz, baina, hori pastan bada, beti salaketak etorko dire belu, zeiten dozu momentuen ja, hori gonaz esateko eta ez duen jat. Bai, aditzuten da, salatu deuen pertsona hori nordan zelako bizitza dekon, esateko, eskera una, esa está un poco loca, así que seguramente guzurra izango da hori, porque está un poco loca. O sea, claro, pero es que mira quién ha dicho esto, si esa está así. Eta beti egiten da hori, edo egoten zelako mutilasko gaz, edo ez dakiz zer egiten zeulako, edo zelan jazten dozun, edo bla bla bla. Beti zeu zer txarradeko zulako zuk, eta horregaitik zuri pasaiatzu hori. Eta edo guzurre dela ez diatzula paseu, eta gure dozu protagonismoa ez dakin hori be hori esainako. Biktima bateri hori esainako, gure duela prota izan berak. Eta horregaitik salatu duela berak bebai. Gaur zigala joan da uste dute deklaratzera. Salatu dutelako... Zigala, el zigala. Bai, erranen nuke gaur joan dela bere bikotekide hoiak salatu diolako tratu txarrengatik bai berbalak eta bai fisikoak ere. Wow. Beraz... Eta kulturan ere, ari gara, batez ere Kristina Faiara zen kontua dela eta, beste kontu batzuk ireki dira. San Barron atera dira, zakit ikusi dezuen, baina Granadako rapero batzuk, aiak, Pro, zeo. Bai, eta atera ez direnak eske badakizkigu batzuk, ja, osea, bueno. Eta zuek, hemen Euskal Herrian, aipatu ditugu lehendakariz muertos taldea izan da albiste aste honetan, taldeko gitarrista apartatu dute, momentuz diote eurek, prozesu judizial baten barruan edo dauelako, eta apoteke taldeak ere, erabaki dau, azaltzea zergatik junzan edo taldeko abeslaria, taldeko abeslariaren eraso matxista batengatik, eta ontxe kontatu daue, iruditzen jat, badauela, ez dakit, Errejonen kasuaren ostean, edo Giselle Pelikoten kasuaren ostean ere, badau, ez dakit, paradigma aldaketa bat edo, anonimoki badabe, ari garela hitz egiten, eta hemen Euskal Herrian ere bai, edo ez dakit mitxu
moduko zerbait ikusten ete dozuen hemen Euskal Herrian gertatuko dela. Edo, igual ondion denbora behar da. Nik ez eta argi ikusten, hau oso txikia da, koinziditzen dugu denok denbora guztian, eta oso zaila da hemen zeuz esalatzea. Eta ikusita, norbaitek esaten dula, ez dagoela diskriminaziorik eta erantzuten diozula, eta erasoa zuretzat dela, pixka zaila da benetako eraso bat salatzea eta ikustea hain babes gutxi edo eukiezakezula gainera. Babes gutxi sentitzen duzu. Bueno, a ber, horren ikuste oso babestuta eta gure artean oso pina bezala juminala, baina. Babeslarri bai besteak erasotzaileak eukiten dira babeslarregi ze. Adibidez, ez dakitze pasadan, bera lehendakariz muertosek. Oin atera dira albistea, ja modu judizial baten dauzelako. Egia da, hori komunikatu bat jarreta bila Instagramen barkatu lore, baina erretiratu indago, ez da agertzen euren Instagramen, baina hori da kontatu dutena aste honetan. Ez que normalean, talde bateko zunean, ez da? Eta zure taldeko bat, ordu asko pasetan dozuz batera. Nik ezin dozu inistu zu ez izatea konstiente, geur arte, zure taldekideak oin arte indeuen da, nataz, zeu zer ikusi behar zen duen, ez da? Seguro entera zarala. Bueno, edo, suposatzen dut. Eta orduen ja zeu zer judiziala euki arte itxerotea esateko, bueno, pues ya ez da gugaz, hau pasadalako, hombre, claro, oin, ja danok enterako garanean, ez da? Bai, eta zuri ere afektatzen dizun momentuan. Claro. Lehenago zuri etzizun afektatzen. Claro, bakarrik biktimari. Eta zu zinen, ez, hau nire lagune, super tipo jatorra, ya está. Eta hola nizetan da, ze normalean, bueno, eta ulertan dut bebai, batzutan, norberarik kosta egiten jako, admititzea edo ikustea zuk maite dozun non, eta pentsetan dozun edala el puto amo, esaten dut zuenean hau indeuela eta beste indeuela, hasikeran ezin dozu zineztu, en plan, egoten azberagaz, da superlagun minetal, eta karo, baina horren beste jente txar dau, pentsa behar dugu bebai, batan bat minimo gure ondokoa izango dela, baina normalean iten da, ez hori ez da holakoa, da super buenazo. Eta beharrezkoa da, ariketa hori egitea, ez? Zaila izan arren oso beharrezkoa iruditzen zait, eta igual niri eskatelako gertutik gertatu, baina iruditzen jat oso zaila azuk esatzen duzuna, baina aldi berean aldaketak sortzeko eta eragin eukitzeko beharrezkoa dela salatzea gurotezan, konturatzea zure ingurukoak nola jokatzen dagoen, ez? Aldi berean oso zaila da inguruko norbait tokatzen denean, klaro, zeingo ez du zure espazio guztiatik kanporatu eta pertsona hori, ezin duzu ezabatu dago, nik zalantzak eukitzen ditut horrekin, nola, reinsertzioa existitzen da, zein bar dugu pertsona honekin. Baztertuko deuta zigortuta utzi paretera behira eta, oso zaila egiten zait, gestionatzea. Bai, ez dakigu zela nein. Jose triste egitzitziko dugu. Ja, igual, a ber, dakagu zea espres bat ola huelta bateko honi, edo? Ez daukagu ezer, nik ez daukat ezer. Ainhoa, gaur kantatuko ezu? Ez, gaur ez da tokatzen. Ez que ezinen egon baina aurreko saioan, Ainhoak esan zeuen, beran lan hau bezpazen izango, gureko zeuela abeslaria izen. Baina, zuek kontatzen duzuen guztiak inean, ez dut nahi. Pop abeslarie. Bai, popa abeslarie, baina ez da gertatuko hori. Gustora gona uzuekin hemen, nolan tertulian, egia esan. Hola, mila esker, sorteon, azaroaren 17an, abesti berria, eta datorrena. Da 17an, ez? Bai. Zuk 17an esan duzu, bale. Igandean. Bai, 17 da, azaroaren 17. Eta sorteon, eta gozatu, lasai hartu, eta disfrutatu bideaz. Itan, bai. Mila esker honit. Hola, Salvador, mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Laz. Eta Lorenekan ebiela beitia, mila esker. Eta Ainhoa Vitoria, zuri eskerrik asko. Eskerrik asko. Saioa amaitu baino lehen, esan urrengo saioa emanaldia Bartzelonan egingo dugula, Euskal Etxean. Hantxe izango dira Ainhoa Martol eta Judith Nederman gurekin batera. Eta hori izango da, azaroaren 23an, ezta? Bai, azaroaren 23an, gainera Bermut orduan, bueno, Bartzelonan bizi diren euskaldunei, hortxe abisua, etor zaitezte. Eta zuei Bilbo eskerrik asko, mila esker, hauxe betetzagatik, plazerrotxa izan da. Eta buruz arituko naz, bueno,
eskerrak eman Joko Ona taldeari, Beresti Fernandez gure gidoilariari, Maite Garmendia sare sozialetan, Andrea Aramburu gure produkzio arduraduna, Itziar Bastarrika, Susana Martinundau, eta June Baonza, zein geixau. Sara Alonsori gure oza, gure teknikaria Lander Macho, mila esker, Gazteari eskerrik asko, La Riberari ere bai mila esker, eta Kito, eskerrik asko, Barcelonan ikusiko dugu elkar.